Launo txorinetarrak, ongi etorri gurera. Gaurkoan, benetan, geratu zaitezte, bitelik eta bi errezeta mundial dakartzigu. Bai, ekartze dutzu dugu, bi errezeta oso goxo. Benetan. Eta gaina, osaiako ikustea jazten gara hemen, ez? Olagarroa, gambak, arroza. Zein ez zaio gustatzen arroza? Gambak, gamboiak izango di horrek, tamaina ondiko edie. Txiki ez dago. Kiskiak. Bilboko kiskiak. Ez, gambak ingo du. Eta ingo du horrela olagarro eta gamba arroz saldatxu bat. Eta horretako, izango zen azkenean, betiko, enoesan den paella batero, baina ura desente gehiago botako diogu. Normalean kalkulua 2 aldiz gehiago botatzen badiogu arroz bati, hemen 4-5 aldiz gehiago botako diogu. Maitza bai da izatea, erdi risotto bat, baina saldatzua eta koiarakin jan behar izatea. Ez dut esaten sopa bat, Sopa gero. Sopa gero, baina hori sekretua zen. Bale, baina sopa bakarrik esan dut, sopa. Bai, sopa, zerena? Zerena, gozua. Nola egingo dugu gure gaurko errezeta? Lehen bizi olagarro izostua lapiko askarrean sartu eta 8-10 minutu egosten izango du. Bitartean, gambak zuritu eta buruak salteatu ingo ditu. Gorputzak minutua salteatu eta gorde. Olagarroa egosita dagoenean, atera eta ura gorde. Eta gero arroza egiten hasiko gara. Olagarroak lehengo lapikoan gorrituko ditugu, aterako ditugu eta gero hor jarriko du erregosten, tipula, baratxuria eta tomatea. Azafraia eta piperrautza gehitu, ardoarekin bustiko dugu eta olagarro saldarekin bustitzen joango gara. Olagarroa eta gambak gehitu, alioli bat egingo digu lagungarren moduan, eta badago. Xona. Bai, aliolia, ez dakit, egia esan nik uste dut ondo joango dela honekin. Normalean olako arroz saldatxuak eta ez dute eramaten aliolirik eta olakorik, baina egia esan, arrozakin dana joetan dagoena. Arroza eta aliolia dea, bai, osea... Eta itxaskiak eta aliolia, bai, ondo doazen zerbait. Zigor dutureita eta Patrizia bezala txorien, Bueno, esan minatzen galdera bat. Arroz hau, momentuan einbida? Zezkenik batzutan egin dutenian arroza saldatxua, pasatzen jat gero, arrozak hartzen dagoela ur geixei, eta igual, itxen bote aurreko egunean, gero, urrengoko egunerako, ez da hain saldatxu geratzen? Egunean, momentu. Momentuan, ez? Ez da, beste arroz batzuk itxe dituzue lehorrak, adibidez, paella bat, edo arroza untxixakin edo, eta lehorrak izaten badi, egun batetik bestera ondo gordetzen di, ez? Baina hau, eta ein eta janin behar da. Holan, egia da... jango, ez da arazorik horretako. Hau oso klasikoa da, betxo, Balearru arteetan, Mallorcan da Menorcan deiten dute askolakoa, baina honekin, abakantoarekin. Abakantoarekin, han juten basaete, gainera biko izan behar da 2 lagunentzat, normalen, banaka ez dute ateratzen. Eta 2 lagunentzat oso ohiko bertako errezeta tradizional bada. Egia da ez da horrela egiten den hemen osagaiak izango nituen arrain sopa bat iteko berdina, kipula, zenarioa, porrua eta holan, gero bustiten da eta bada prozedura pixka eta arrain sopa bat itea moduan, eta gero arrain sopa hortan, Amerikana hortan, egosten da arroza eta gero gambak, gambak ez, abakantoa. Gambak izango zen bertzio pobre. Nik proposatzen dut olako erreztaba berritzaile bat. Eta da, ni arroza abakantuakin asko gustatzen gat. Asko, pila bat. Da nire gustokuenetarikoa. Baina, pentsatzen gat, deserosua abakantuakin hor zabaltzen ibiltzia pintzakin ez dakiz, aragisa ataratzea. Orduan, nik proposatzen dut arroz itxua eta arroz abakantuakin berrako fusioa. Osa, batek eitxien lana, gero abakantua ataratzea, eragidan ataratzea, eta hor jartzea dana tititi. Zan txartu gongo, Ez, egia da, normalen horretako egiten dana da, Amerikar saltza egiteko, gambak eta erebidearen, abakantu egiten da, ataletan moztu, bere zurdura guztiakin, eta hor gorritu egiten da. Hor izango zan egitea, askatzeko azala hortik imarko zen, lehenengo hemen gorritu bat hemen, osorik abakantua, eta gero, minutu bat eta erdi alde bakoitzetik, eta gero guraizeak sartu eta aukera dago, askatu egiten da oskoletik azala. Ni guraizekin ja... Ja, badakit horregatik... Ez da guraize bez. Patri, ni prestatuko izut, eta ero garbituko izut. Eskerrik asko. Errezetik ingo jaz. Hemen, nik sartu dut, lapiko askarrean, izostuta, azkenean badakizu, lehen garai batean olagarro harrapatzen zen, eta nik hori ezagutu dut, harrapatu eta arroken kontra hartu, eta biguntzeko olagarroa. Gaur egun, gero, asmatu zen, ero ikusi zuten, o deskubritu zuten,
izozgailuan sartu eta 2 egunetan, biguna ateatzen dela. Bai, horrek azkenean zuntz asko dauka olagarruak eta izozgailuan sartzen dozunean, edo izozgailuan sartzen dozunean hobeto esan da, pustu itxen da, da horregoan zuntz horrek apurtu itxen dira. Bai, iken dira, ura bere hori, ura izotza bihurtzen da, izotz horrek puskatu itxen ditu zuntzak, eta gero bigundu egiten da. Baina, eta nik egiten dudana, lapiko askarrean ere, izoztuta sartzen dut. Ur gabe, nik etxean ingo banuk, afeira egiteko. Hartu, ur gabe. Patata batzuk, olagarrua izoztuta, pon, jarri topera, tutua igotzen da momentutik, gaurkoan etxean 8-10 minutu sartzen, agian 10 sartzen izkiot. Gaur gero hemen arrozean egongo danez denbora baita, 8 minutukin nik uste denbora izango gula, nahiko izango gula. Eta bestela, ez padukazu lapiko askarrean kiloko 17 bat minutu ero kalkulatzen da normalean. Eta lengo pixau, olagarrua, esposo okitzen zukaldeko pixua, basartuzuk komuneko pixura, zu bakarrik, da gero zu olagarruakin. Tragediak hori zen dut? Ez dakitingo da, baina. Gubak usein genuen, ez? Batek esaten dago aietzi, igual horrekin jau. Gubak usein genuen txapelketa. Nik txakurrakin horrein jo, jakiteko zema pixatzen dagoen eta txakurrakin normala. Olagarruakin ja, ez da. Ni tokatu ze txakurrakin egitea hori albeitarienean. Txakurra nahi ez izan jarrian pixu hortan, eta zu geroan akomplejatuta atea, horren beste, pixu hau ez da biondo, pixu hau, mesedez. Nik... 12 kilo harrapatu du, de repente. Ez, baina ahi da, eta gero hor daude, olagarroa biguna ateratzeko, lehen nik, oso ohikoa zen kortxo pusketa sartzea. Gero, kortxoan ez dut izautu. Lehen sartzen zen, kobre zati bat, kobrezko ontzia erabiltzen zala, eta esaten zen, horrekin bigunago ateatzen zala. Irina eta olioa botatzea baita. Horrek, eskolan erakutzi zizkiuten, denak saldu zizkiuten, esan zizkiuten, betikoa, normala, uretan sartu egozi. Nik ezagutu dutena da maiuana. Maiuakin, zerbaiten, maiuakin, harrian kontra, zerbaiten kontra, eman gogo. Baina, badauko olagarrua dela, plater honeitako protagonista bat, baina badauko beste protagonista bat bai dela arroza. Eta arrozai buruz, pila bat indau berba, eta arroz mota desberdinak, baina bakizu, arrozan inguruan bai, innobatu laikela. Bai, ni bakit oso, aurtan niko tradizionalista naiz, eta ez dakit inobazio horiekin erabotadoz nagoen, baina kontatu, ze badago arroz berri bat atara omen dut eta. Historia da, badauela arroz berri bat, urrezko arroza ditzen dela, arroz dorado, ez? Eta gorra izaltza dutzi gero vitaminak eta gehigarrixak forma transgeniko baten. Orduan bihurtu itxen dabe hori, arroza be, olagarboekin pasatzen den bezala, pustu itxen dabe, da horren 125 haunditzen da, eta orduan izaten da, ale haundixabak urre kolorezkoak, di oso horixak izango bazien moruan. Zuk jartzen dozu nolan arroz txurixa, egozixa, azafra edo kolorante apurtxo batekin, kolor horreitako edie. Orduan, horrek, bazkenean vitamina A sartzen dutzi. Eta, horren aldeko... Sartu iken dutzi. Ez da naturale sartu eta ben. Hori da. Guazen moldatzera hau dena. Hori da, genetikoki moldatuta da. Orduan, horrek pasatzen da moruan, euska bere lagunak eta euska bere kontrakuak bai. Bai, hor esaten dute, gosetearen kontra eta bukatzeko eta ondo datorrela eta ez da gizera, baina, hor duela urte batzuk Greenpeace kampaina bat atara zuen honen inguruan, eta esan zuen, inberdana, orain bertan ekoizten da, munduan ekoizten da janariaren 130% bota egiten da. Bai, horregatik. Hori, ondo banatuta, zetan ibili behar horrelako arrozak eta horrelako gauzak asmatzen. Ez, asmatu bihot gauza bat, hori ez, gozetien dako da esaten dozu, baina gaur egun, janarixa, badau, pila bat, ez, baina, zuk esan dozuna, bazkenean da hori ondo banatzia. Filipinasen, joan zen urtien ja zabaldu zabien, enpresa hau, 80. hamarkadatik da, existitzen da, ez? Baina aurreko urtean esperimentatzen, proba desberdinak azkenean eitzen, baina joan zen urtean azkenean atara ziren merkatura. Baina Filipinasen adibidez, pia protesta gondiez. Laurehun manifestatzaiek adibidez, 2013an, abuztuan, egin zabien arroz landa horrek danak, ze horren kontra zauzen, ez? Ze horrek gero Filipinasera da ekartzen dago esplotazioa, eta ekartzen dago lan baldintza txarrak, landarako baldintza txarrak, eta horredanak. Horrek txartua. Eta gero, nik irakurri izan dut, esaten da, vitamina A pila bat dauka, eta gehigarrixak sartuko ditugu, askoz be nutritiboa izeteko. Baina esaten dago, 4 kilo arroz egozi janbiozula,
aukitzeko azenario baten vitamina A beste. Orduan, horrek ze zentzu dauka. Bueno, tripa betetuta, asetuta geratuko zara. Hori bai, baina, azkenean vitamina A sartzen dut, baina horretako, ez? Horretako, arroz txurixa, betikua, edo integrala, edo gorrixa, edo dauzen, bueno, barietate pila bat, eta bi azenario, egosi? Da, haukatzu, gehigarrixaken. Patri, bizi gara gehigarrien garaian, ez? Dana dauka gehigarria, kaltzioarekin, potasioarekin, ez da izan, esnea kaltzioarekin, bueno, esnea berez kaltzio dauka. Esnea proteinarekin, esnea ez dakizerekin. Bai, eta zeratik ez ditu jaten diren jakiak, eta hori dauzkaten propietateak erabili, ez ibili gehigarriak jaten da. Igual esnean eta arrozan, bueno, igual ez jatzu itxen hain deigarrixa, ez? Bai, baina, bueno, ez da... Holan, baina asko pasatzen da gaietekin eta. Osa, hartzu gaieta bat, eta gaietak, bueno, dano gustetan jaku gaietak, baina badakigu ez diela, gauza bat, munduko gauzarik osasuntxuna. Darduan gaietan sartzen dutzue, gaieta, baina hori fibra dauka, eta kaltzioa, eta ez dakizer, eta ez dakizen bat. A ber, zuketanik badakigu gaieta ez dala ona, baina ez saldu gauza osasuntxu baten bezala. Bai. Orduan, jendiai konfusioa itxen dut zalako, ez? Nik uste dut hor dauela gakua. Baina, bueno, arroz honek bebai, bere lagunak eta badauzka, zesari pila bat irabazi ditu internazionalki, innovazioarako, ez dakiz, orduan. Oso ondo, baina hori ondo da, baina ja hortik bideratzera mundu guztia hori jan behar dugula, eta hori dala onena eta ez da izan, nik uste dut hor, bueno, azkenean, Patrik esan duena, jendea tontoa ez da, eta nik uste dut, burmuia pixkat ematen badigu, bueno, bakoitzak aukera daukazu, hor daukazu arroz hori, gainera seguru garestiagoa dala da hori, nahi izan esker hori, eta ero betiko arroza dauzkazu, arroza. Bueno, Euskal Herrira ondekan ez da heldu, baina Madrilen badau, Baiekaz auzuan, badau olako enpresa bat, hori ekoizten dauen, edo, bueno, produzitzen dauen, edo ikertzen dauen enpresa bat. Baina, bueno, Euskal Herrira ez da heldu, beraz, gu hemen, ontxe, urrezko arrozetik libre gauz. Eta transgenikoa daukaten, azkenean, bueno, hori gertatzen da, ez? Estatu batuetan badaude enpresa potente batzu transgenikoak eta erabiltzen dituztena, artoa eta hori, eta ero konturatu dira, haizeak eta, polena eta denako muitu iten du, eta gero, Mexikon eta jaso izan dituzte, arto transgenikoa, eta ez da bereien landatu dutelako, baizik, eta kutsatu delako, estatu batuetatik datorrenaki. Nik zigor, ez jakintasunetik galdetzen dut dute, eta zuek bai jakiten badozue, idatzi, txorien abildua itv.deusera, transgeniko denak ez dira, ez da txarrak izango, ez? Baduz, gauza batzuk genetikoki eta modifikatzea itxustela, adibidez, tomate birrindua itxeko ez dakize fabrikatan da itxe itxuste, bila dituzte ez dakizen kilo urtien da, horrek itxeko, ez dakit, nik ez jakintasunetik esatu dut zute, nik horbe, Patri, ez jakintasunetik, olako gauzekin, niko beti mesfidatia izan naiz. Bai. Eta natura gauza modu baten baditu, utzi dezagun, jarrit dezagun, milioika urtetan ondo jun bada, gu hemen eskara jainkoa zinor hori aldatzeko. Orduan, ez jakintasunetik, seguruenik, agian, badaude gauzak, horri esker, ez dakit, lortu dalako, ez dakit zer izurritek entzea. Hola, ningu dituzte, nik egarri nintxun horre marrubixak ziela, ananan eta marrubixan arteko nahazketia, edo badau beste bat bimia, dala brokolia eta garizain zurien arteko nahazketia, da horrekin goa, nik uste transgenikoak izango dile, genetikoki modifikatzea itxuste eta holan, ez? Bueno, ez dakigu, zientzilari bat egoten bada hor pantailan beste aldean, idatzea isela da, bueno. Nik gure etxean egin genuen olako esperimentu bat, Bizkaitar bat eta Gipuzkoar bat batu ginen, eta ume zoragarriak atea zaizkiu. Baina gero Bizkaitar batekin ere batu naiz, eta ume zoragarriak izan ditu baita ere. Orduan ez nuke jakingo hori esate, baina hori froga hori etxean egin dugu, ja? Baina hori garai batean gertatzen zen, ez dakit zein zerrikokin ere ezan nahi batzea, eta ez da izan, da nik zenbat aldiz entzun izan, kiputxi batekin zaiz. Euskaldun batekin, letxe. Ni beti izango naz giputxia Bizkaian. Ez, baina benetan, jentia, benetan da. Ne lagun batek, ne kuadriako batek arrasatekuak, enoia esaten zein, zeia hemen kuadriako kontu danak gabiz kontatzen, eta berak esaten zaben, nik mutila arrasatekua bai ala bai. Ez alako muitu nahi? Kanpokua, baina, kanpokua 15 minututarako txien, en plan, ondokoa, eta ez den zen zala oso urrin, eta urrengo muti izan bizala arrasatekua bai ala bai. Eta? Ondarruko da. Ondo, bai.
Bueno, urrin joan da. Baina bai, batzuk gustatzen dake etxekua. Da guk, bueno, etxekua, ez, arroz saldatxua Euskal Herrixen eta ez da jaten, baina, bueno, gaur eingo. Zelan doia? Bueno, honi, hemen doa, 3 minutu falta zaizkio intxe geratuko da. Entzun duzu, tutua igo da momentutik, jetxi diotzua eta hor utzi dugu. Bien bitartean, aurreantzen jo naiz gauzak. Egin dituana, kipula txikitu dut, baratxuria txikitu dut, tomatea txikitu ditut, eta honen jungo naiz gorritzen. Gambak hemen, gero, gorputza bakarrik erabiliko ditugu, baina buruak badakizu hemen dagoela zapore ia guztia. Orduan, hauek, ingo ditudana hemen gorritu, eta olioa zaporea emateko, eta gero atera ingo ditut. Eta hor bentutan, gero, gambak pixkat gorrituko ditut, eta olagarroa inda dagoenean ere, garroak atako izkiot, eta gorritu ingo ditut. Orduan, olio honek izango du, ja, olagarroaren gamben zapore guztia. Eta hor jungo naiz gero erregosten, barazki ezberdinak. Vale? Ze ondo. Lehen egon gara olagarroa buruz berbaitzen. Bai. Ba, bueno, olagarroak omendie oso azkarrak, ez? Eta, holan, ez dakit, datu bitxi moruen, daukela 3 bihotz. Bai, bat nagusia branketako oxigenoa, bialtzen duela. Bai, hori garraiatzeko odola eta gero beste bi. Bat nagusisa da, gero, bueno, beste bi. Odan horrek esan gura da, ezakit maitagarrixak edo izango dien. Bueno, bai, maitasuna sobra, borba hor emateko. Hor bezaten da, oso azkarra dienez, eta hor esaten dute batzu eta 8 burmuino omen dauzkatela. 8 burmuin da, 3 bihotz. Burmuina bakarra daukate, baina burmuina daukatela konektatuta antza, zuntz batzu bidez, ero, hanka bakoitzakin. Orduan bai esaten da 8 bihotz burmuin dauzkala, baina ez bakarra dauka, baina, bueno, gorpuzko ostira konektatuta, eta bai da itxasoti dagoen animali, bueno, zaharrenetakoaz, duela 300 milioi urtero bazeuden jaulagarroak, baina gero batez ere oso azkarra direla, bere izkutalekua harri batekin tapatu iten du, gero badakin une izatu duen, gogoratzen da, pero kamuflajea dauka. Ikusi oso hori dokumentari bada dau, My Octopus Teacher deitzen dana. Bai, ez daukot, beti ikusteko, kuriosidadea. Eske da, superbitxia da, tipo bat, sartzen dala igeritzen uraspixan, eta aurkitzen dau, hori olagarro bat. Eta joeten da bisitan urte baten, osuen, egunero. Eta orduan lortzen dau, harreman aukitzia, olagarro horrekin, eta oso gutxixara ze ezagutu itxendotza da, doiez gutxinaka, hori harreman hori estutzen eta apurat kripia da, baina bai, benetan ikusgarrixa. Nik ikusi izan dut hori, badagoela, horre ikusteko golan, honek kate hauetan, eta beti tentazio ezago, hori ikusteko, enekin nahola zan, hori bera antzakuten ala horra da. Bai. Bueno, olagarroa esateko, hainbat eta hainbat, bueno, gutxo horien askotan erabili du, eske, egia esan, olagarroa goxua da, eta ero esan dakoa, bueno, animali moduan oso interesgarria da, bueno, bere jakinduriagatik, eta batez ere, hori, bihotzan kuriosidadia, gero burmuinana, eta hori, da, pasaten da, hor itxasuan dauen animalia askarrenetakoa da, eta tamainan arabera, bajun alda, hori, kilo terditik ero, normalean hemen 3 kilokoak ere ikuste ditu handienak, baina badaude 50 kilokoak, eta 200 piku kilokoak legunean, semea etorri zitzaren, eta, aita, katxaloteak olagarroa jaten da, bai, zure moduen, baina ondixagoak, eta, ikusi dut, eta animalian mundua eki da, gaixua, gustatzen zaio pila bat. Eta hori, hor, bueno, olagarro erraldoian da historiak eta badaude, eta esaten dute, hori batzuk, 200 piku kilo artekoa. Bueno, erakutzen otzun, lengunean erakutzen otzun argazkixa, hori da, hori benetan da, montaia bat, ikusten da, urpekari bat eta olagarro bat. Hori da, itxosan zira igotzen, da ikusten da olagarroak nola, obatzen dotzan, bi eskukin obatzen da olako, ez dakit, barratxo batzuk, eta bestiakin obatzen dotzan bera, itxasoa erbeteko, eska horrek bildurra, ematau bilurra. Errespetua gutxinez bai. Baina, bueno, konta berrezte. Patri, jarraituko du bitu, itxengo du hau, bera, ostu arte, behar dudalako olagarroa hemendik ateratzea, garroak moztutzea, eta garroak gorritu nahi ditu baita. Eta eroia jarraituko du prozedura guztiak. Ados. Bueltan gara eta dagoeneko gure olagarroa egosita dago. Hemen daukagu, olagarroa ura botatzen duena. Bere burmuinarekin eta bere 3 bihotzakin. 3 bihotzak, bai, aurkitu dit.
Aurkitzu dituzu? Ez, aurkitu. Nik, egia da, ez dakit, nik dena jaten dut olagarretik. Nik, hemen alizak aldetzen eta burua eta dana bilu. Ez dena jaten bakarra da, hau, mokoa, hemen da ona, hau da goa, hemen da gaina lorito batena modukoa, zarako diot. Hau ez dut jaten, hau ez da jaten, hau gaina da, hori. Txori batena modukoa, hori ez dut jaten, baina bestean jaten dut. Bueno, orduan, hemen, subirizian daukadala, ingo ditu dana olagarroaren garroak, gorritu, eta olagarro zaporea emango jo. Hala ere, gero, salda hau erabiliko du, olagarroak, bota duen ura erabiliko du hau guztitzeko. Horren, lasai, olagarro zaporea, bai ero bai izango duela honek. Bueno, olagarro on batekin disfrutatzeko, azkenien bia duguna da, bermatzia gure itxasuak eta gure ozeanuak garbi dauzela, eta, ondo ez, egoera honian. Horretarako, osasuntxu, horretarako, ez dakit entzun dozun, ekimen bat dau, 30 bider 30 deitzen dana, da, nazio batuetako erakundien, herrikidiak, herrialdekidiak dienak, hori, nahi daue bermatzea ozeano osasuntxu bat. Eta horretarako, ekimen hau indabe. Eta da, 2030 urterako, nahi daue dauki ozeanuan 130, hori, garbi, jasangarri, osasuntxu. Eta hori da bakarrik, imagina, haundixa da, zu? Ozeanua behitxuzelako haundixa da. 130 oso proporzio txikia. 130 zikine izate baina, nahi dut esan zemaiatan gauden, nahi dut esan hori pena badala ez, azkenen dana akibu horren zuten dugu zenbat plastiko eta duen itxasuetan, eta zenbat, ez petroleo ontzi eta ondoratzen dien, eta zenbat zikin botatzen dugun, eta ez, tristea dana iruditzen zen, 130 bakarrik helburu hartzea, ez? Esatea, 130 zikina dagoela, aurrera egiten du. Baina, ostra. Ez que pentsatzen bajatzu, oso txiki zifra bat txikixa, ontxe, esango zut, ontxe babestuta dauena gaur egun dela 103. Beraz, nahi daue babestu 130 arte da, ekimen bat, naiz eta igual pentsau zuen etxietan ez jo 30 segutxi, 30 pila bada. Orduan, 2030 urtetik aurrera ikusiko da. Geixau, aldo. Eta berra aurrera doan, ze ia da ez, hemen duela, ja urte batzu badamazkiu entzuten, munduko temperatura ez da izen gradu igo behar dan, eta oin dala urte pilat esan zuten, gradu lortu behar du ez igotzea, oin bertan esaten gradu terdi, igo behar, ez da igotzen gradu terdi. Hemendik 8 urte barru zer entzungo du, agian entzuten dugu, ea 2 gradu ez da igotzen, ez? Ez da, baina horretarako kontzientzia eta egon bigara eskenean, gure seme-alabei, nik nire hilobei, da guztien dotzagun mundua da, orduan, zaindu inbida, bai. Azkenean, ikusten dugu, zuke guraldixen eta ez da notatzen, zuke gainera ene baino nausixe bazara, da nik gogoratzaz, txikixan nintzen ikastola data, geixau itxen zela eurixa. Eta nire amamak ondeban geixau, esaten zen, lehen geixau itxen zabela orduan. Lurra, nik lehen urtero gabonetan basarrirako lurretan goten ginen, amamagana, eta beti hori beti ezautu dut. Eta beti plastikoakin, eta ratatatek burdian da pila dauzkaz, plastikoakin urtero bilinez, utrin hori pizken dauken oso. Beti ibilizan gara elurretan, eta hori, urtetik urtera, egia da, urten, izan dugula elurra, baina gero, ia ze udara datorren, ze nire horrek ematen di beldur gehiago, iasko udan, eskerrak gu alpeetara eta junginala, baina alpeetan, kristona azoa, mendira ezin Montblancera nahi nuen igon, eta gomendatu zidaten, hango gida guztiek ez igotzeko, ze horren beste igo da temperatura, hango izotza, arriskutsua izan leike labandu zaike, urtu egin da izotza, eta hor daude harripila bat izotzakin ondienak bizi guztian lotuta, ez, helduta. Hoiek erortzen ari ziren, inoizko, ondie lurjauziak, harriak erortzen, eta oso arriskutsu. Berakatza, eta kipula erregosten, tomatea, pap, hemen botako dut. Hemen utziko du erregosten pixka bat, eta dauzkat, alzafraia, hemen, eta piperrauz gozoa, azafraia, piperrauz gozoa. Haue, botako izkiogu, arroza, eta azafraia zuri gustatzen gatzu geixaunik, ikusi batzutenean erabiltzen eta geixauran hautzian, ari da baino. Bai, ze azkenean, produktu berdina da, bat eotu iten da, eta bestea hori, eta desegin iten, bestean, harin bat, hariak ez da inoiz hola sortatu zen ikusten, baina ez da komodo iruditzen zaik. Erosotasunagatik eta. Eta, lehengo gaian ari da, azkenean, barre hartian da esaten dugu, Euskadi tropikala, zelako ondo, baina ezke, holan ez da izen bier. Euskadik bide dago auki bere
temperatura betikoa, historixan ziare auki dauena, berez, neguan hotz, udan euritxu, gustau ala ez gustau, da, oitxu, eguraldi hona biago duzu, hori? Eta gehiago, erreka basterrien bizi garenak. Gure baserrixa erreka basterrian dago, eta iasko goldeak, aurten ez ditugu izan, gure etxea oindik ez ditxi, baina iaz gure etxera 3 aldiz hartu zen ura aspira, eta, ez da momentu atsegin egia esan, eta hori lehen, golden batero izatezan gure hortua, ero baratza beti ura garrapatu izan du, baina ja etxeraino eta iristiana gehi izkoa. Ez da gauza politxa. Piperrautza. Jak, koiarakada bat, eta hemen azafraia olako 2 sobretxoero jarri ditut, eta bakizu hau ez dela era galdu behar ezer, beste hemen saldarekin, salda guztiara beliko dugunez, hemen txe, desegin, eta hori ningo duguna da, 2 buelta hemen, arroza gehituko dugu, eta gero, ardoarekin, ardo txuriarekin, busti, eta lurruntzen zaigunean, saldarekin hasiko gara bustitzen. Lehenengo 5 minutuak zu bizian izango dut, eta izango da erdi risotoa moduan. Nena izan hongo une oro hemen nola mugitzen, baina bai desente mugituko dudala. Haize hauek ere nire garaian ez ziren normalak, patezia. Badauzkau arrozak lehorrak, dauzkau krematxuak, eta dauzkau saldatxuak, bai. Badau Bilbon, arrozak eta itxe dituzten jatetxe baten, zuk aukeratu zeikela. Ematen dotzue, itxen dago arroza, bakaiaoekin, itxen dago arroza, apakantuakin eta ez dakizarekin. Darduan, zuk gero, azkenian, aldozu aukeratu nahi dozun izetia lehorra, krematxua, formatua, bai. Eta hori, azkenean oso erosua da, arrozak zebia dau, lehengo. Erregozi bida dituzun, barazkixak, aragixak edo arrainak eitxia, olixo hortan zaporia aukitzek gero arroza, eta gero salda. Orduan, Boroako webgunean, jarten dago olako, ze pauso jarraitzu bituzun, arroz saldatxu on bat eitxeko. Eta beraien trukua saltzen dute, beraien trukua, eta beraien trukua izaten da, 4 aldiz, arrozan neurri bat, eta saldan 4 neurri. Normalien, arroz lehor bat izeteko izaten da, arroza bat, eta ura edo saldan 2 terdi, batzuk 3 beba igotzen dabe, eta hori krematxuan azkenean ikusten dela, arroza lehorra eta saldatxuan arteko gauzia, eta gero, esne gaina, gazta, gurina da, horrekin emotia ikutu krematxua. Gero, aldeena ero hemen azaldu izan dugu, ez da berdina, lapiko honetan egostea, ero lapiko honetan egostea. Nik hemen, egiten badut arroz bat, eta doblia ura botatzen badiot, hemen lurrunketa, zabalagoa danez, lapikoa, lurrunketa handiagoa da, orduan gehiago lurrutze zaigu, eta agian, 2 beharren 2 terdi 3 beharko ditugu. Hemen ordea, estuagoa danez, lurrunketa gutxiago gertatzen da. Orduan, agian hemen arroz batean, arroza 400 gramo gota da baditugu, 800ekin moldatzen gara. Eta ez da berdina taparekin iten badago, eta hori, arrozena egia esan, mundua da. Mundua da, niri asko eta kontua da, denoi gustatzen zaigula arroza, nik suposatu nahi du gehieno badakigula arroz txuri bat egiten. Txurixa bai, ez? Nei berakatzakin asko gustatzen gatolan. Berakatzakin betikoa, berakatzakin eta perexila. Bai. Nik perexila ez dut botatzen. Arroz pilaf. Zirro perexila botatzen? Perexila ez. Nik beti olixua, 2 berakatz edo bat, neurrixan arabera, eta arroza, ura, horrekin nahiko. Pentsa, lehengunien telebistakoa txorienekoak ensala bat perexila egin da egin zuen. Benetan, ikusgarria, Hemos nacido para ver 11. Utzi dezagun hau pixkat egiten, eta esan dakoa, 5 minutu zubizian egon ondoren, hauek ingo itu dana da, mokaduko, itxua esan du berorrek ez, nahi zuela. Hori da, mesedez. Mokaduko pusketatan moztu den jungo naiz, horra dituko ditugu, eta jungo gara, salda botatzen, eta gero, ali-oli. Baina ontsa zein bezu, moztu? Ze ontsa igual horren erdixa, hor taldien joeten da hori ondo babestu bikoso. Labana, okat. Orduan ondo. Hemen ikusita ikusten da, lei pixka falta zaiela, eta esan dakoa, indiedana, hor bertan bota dut olarroa, eta gambak eta horraz plateran zagon zuku guztia. Hau bai urrezko arroza, Hori, kolorea oin bai ari da urrezko hartzen. Eta saporio bai. Hemen bestaldetik, dauzkat, arrotza bat, gatz pixka bota diot, baratxuriak biale. Ondo. Eta, kendu indiet erdiko mina, zuntza, Eta ingo duguna da, oliba olio txorrota da hon bat, eta gero, ekilore olioarekin bukatuko dugu. Eta izango da, lagungarri moduan, gure arroz honek eramango duen
bikotea. Baitu. Ondo. Arroz saldatxuak kasu honetan, itxango da itxaskiekin, ezaingo olagarroakin eta ganbekin, baina barazki jaliak izaten basarie, honek arroz saldatxuak eta asko izaten die Mediterraneo aldekuak. Eta nik bi proposamen ekartze dut zuet, barazki jalientzako. Bata da, arroz anfesols in naps. Valentzieraz, ze Valentziakoa da oso ohikoa arroz hau, da arroza arbiarekin eta babarrunekin. Holan bebai oso saldatxua. Eta gero beste bat dau, Murtzialdian, deitzen dela arroz del escribano. Dala txitxirioekin eta barazki desberdinekin. Txitxirioekin? Txitxirioekin, bai. Holan saldatxua bebai. Batzuk deitze dutze bebai arroz alarguna. Ze, alarguna, azkenean pentsatu ez daukolako aragirik edo izango dela. Eta bai, azkenean, hori, prestakuntza desberdinak. Eta hor, truko hon bat izan daiteke, nahi baduzu holan itxaski zaporea ero eman, algekin egite arroza, horrein alduzu, barazki jalentzako. Hone daukan itxaso zaporearekin, eta algekin arroz bat egiten baduzu, azkenean, berdin, ematen diogu itxaso zaporea, eta hor gambak ero olagarroa sartu da. Gero gatz puntuakin ibilibiko sarie jolasten hor. Egia da algana mundu badala, eta bakizu algak pixka botatzen duzu, eta bilakatzen diolan pila bat. Baina, interesgarria da, nutrizionalki oso aberatza dira, eta nik uste dute interesgarrian zerbait. Hemen ospin pixka bota diot, ni beti, batzuk alioliari ez diote botatzen, ospina ero azido bat, bai? Limoi zukua, limoia o denalakoa. Eta hau, honek platersako bat eskatzen du, Patrizia? Osea, hori nik ekartzeko bat. Zer ba? Zer eskatzeko? Nik ekartzeko bat. Bai. Gero abixatu Juleni. Holan koloriagatik, hau politxa ez da. Bai. Juleni abixatu behar zaio taperra ekartzeko. Sobrako da, Bai, zuk uste, sobratuko da, hemen esate dute batzuk, ez dala sobratuko ez da. Hau ondixa dalako. Ontxe deituko zat. Bale, nik uste dut hau dala puntua, bello, baina burduntza lixa ibiliko. Julen, bai, ekarri oso taperra. Ez tozu ekarri, ze pena, ez dana guretako. Dana guretako. Gaixua, gure Julentxo. Gaixua, bai. Bai, oso lan jatzen hemen plater rontan. Ez, nutil. Eta hemen daukazue gure plater laranjana. Daratako, arroz krematxua olagarroarekin eta gambekin. Eta koiara batekin, hori esan behar zen. Bedin kasio pixka jarri beharko dugu erdian. Hola, xe. Txak. Xe ona. Eta zela jaten da arroz aldatxua, sardeska edo koiarakin? Nik koiarakin. Nik jan izan dudanean, koiarakin jan izan dut. Eta nik hemen ningo nukena da, pixkat hartu danetik. Aliolia, olagarroa. Arroza. Gamba puxketa bat. Ja, gile da, Salda, o no? Atalka fonbinos, Bero dau. Oso goxua, oso ona. Julen entzako ez da ez geratuko, ze pena? Bai, penetan, pena, Baina, lasai, beste rezeta tingo du Julen, lasai. Hori sobrauko da. Ego ez. Eta arroz sopa batetik, pasta sopa batera. Pasta, barazki sopa bat. Pasta ze hementxe gehituko dalako pasta motza, baina, fideuekin eta bebai. Balixo da, baina, behintzat, oinarrixa izango da barazkixak. Orduan, kalabasa gure kuia, oindala ja aspaldixen enauela erabiltzen da, zan dut, faltan botatzen txorienen, karrikot. Orduan, eingot barazki sopa. Kontako zuzelan? Bai. Lehengo apioa, eszenarioa eta tipula erregoziko ditut, gero gorrituta dauzenean gehitxukot romaneskua, azaloria eta kalabasa zati ertainetan, ura gehitxukot eta 20 minutuz egozikot. Pasta gehitxukot eta gero zerbitzatzerako orduan gazta apurtxo bat eta perrexila. Oso, ondo? Ez dauka misteria hundirik, baina, Eta barazkian, Patri, nahi dut esan, hauek hartu ditu, baina beste dozin barazkikin, ez? Osa, nahi duena bakoitzak gustoko barazkia, gero eskura dauzkana. Azkenean, sasoikua. Bai, bada nahi dut esan, batzuk esatu, apioa hemen ikusita daudenetatik olan pixkat atzera iten diona jendia, apioa izan alda, ero, porrua sartu, ero nahi duzuena, Nik apioan haukan, boloñesa bat egin naholako holan, eta... Eta txian zenukan bueltaka, ez da izan bueltaka eta esan dut behitu txorien era ekarrikot. Eta
Eta hori, azkenean da, juliana sopa bat edo minestronen sopa bat italian hartzen dan moruan, azkenean barazkixak txiki egin, eta kosinatzen joeti. Eta ero pastana minestronean beti pasta eramaten du, eta hor, platerro oso bat. Eta egia da hemen, holako errezetetaz hitzein behar dugunean ero, gaia eta jorratzen hasten garen, eta mineral asko, eta ez da izan, da beti, sartu behar ditu barazkien onurak, zeintzuk badazkigun, baina, gauzako sua dala, jendea, askotan olako zerbait zartzeko jendeari ibili behar zara, ze osasuntxua den, hidratatu ingo dugu gorputza, vitamina pila sartuko ditu. Konbentziru inbitzu zula. Hori da, emoten du, zauzela horre, konbentzitu nahian, eta bestiarekin, hemen arroza eta gamba golagarrua. Horregatxik esan dutzut, igual hau, ez daki sobraukoan edo ez, baina goxua da. Baina hoxe dala goxua. Nik, guk minestronea egia da. Azkenengo zein nuenean, azkenengoa, parkatu, sobreko egin nuen. Badago, sobreko minestrone ona ere badago. Ekologikoan saltzen dute, eta ona badago, eta azkenean da, minestrone on bat gero egiten dana da, desidratatu egiten dute, eta saltzen dute, ura botatzen diozu, gehitzen duzu, eta jateko. Azkenean autokarana izateko oso komodua da, eta benetan goxua dago. Eta hor, esan dagoa, barazki ezberdinak, barazkiak ematen dizkigun denarekin, eta ero likidoa, hemen zenbat aldiz txorien esan dugu, egunean 2 litro, 3 litro ur eran behar ditugu. Hemen, sopa batean azkenean ura erango dugu. Arroz saldatxu batean ere ura sartuko dugu moduan. Gero txixaitzen danoke, komunera segitxu. Bueno, zardotegien gehiago izaten da, baina, bai. Eta orduan, esan dago, nik uste dut, errezeta interesgarria dela, eta gaina, bai da, nik sopa bai identifikatzen dut, sasoi batekin, neguarekin, pixkat, fresko iten duenean, eta ala ere, badaude, sopa hotzak ere, zuk tomate sopa hain zenuena hemen, hori, holako tomate sopa hotzak nik inda dauzkatetxean, da udan sartzen dira, fenon, gazpatxoa, sopa hotz bada. Gazpatxoa, bai, zuk laizteren biozu bat, bai. Ez? Ez sopa inbardot, pentsa inbardot, sopa. Almendrakin holan bat ez dozin bier? Baina, familikoa, pixkat, kolore aldetik eta holan eguzki gutxia hartu duena, eta hori, baina... Oindala aste batzuk edo, gure taldekide izan dako Jaionen Malizkurranak egin egon nintzen kosinatzen, da berak egin zoztan juliana sopa bat, eta berak desidrato zitxun, belaru zaintxuak eta barazixak eta danak, eta superona atara esan bebai. Eta hona daukana da, azkenean, olako sopaetan da jokatu aldugula, nahi dugunakin. Aukera daukaguru, denetik. Eta pasta espadu norbait zeliako ero egon eskero, bainako genuke berzioa arrozarekin. Hemen azkenean da, platerro oso bat egitea, ez? Eta parazki batzuei, hidratu batzuk eitzen dizkigu, eta txak, hortxe, baina pasta sartu beharrean, izan eskero, botalko genioke arroza. Hori da. Gazpixka bat, eta hori lehenko oinarria horiek erregosten, ez? Erregosten. Eta gero, barazkixak eitxuko eitxugu, hau azkenean da hori, erregostiko eitxugun barazkixak, horregatxi doiaz txiki einja. Eta behin, gorritxuta dauzenean, geitxuko beste barazkixak, baina beste barazkixak izango die geixau protagonistak. Eta pusketaten ikusingo die. Pusketa bai, lodixetan, lodi ez, baina bai, mokadutxoko horretan. Orduan daukau, honaik lengusua da, lengusina die, azal hori da, eta gure romanesku politxa eta bitxia, azkenean honek atalak dauzkanak. Eta gero, kalabaza! Kalabazak eman berrizkiazu, Patrizia? Eman gotzu kalabazak, bai. Baina gure harrem, Patrizia, hilabete batzu besterik ez da mazkigu, nauzu ondo ezagutzen. Larrei ondo ezagutzen zatzut. Kalabazak emoteko. Inoz emondozuz kalabaza, Patrizia? Egisa esan, ez dakite mondote nola nasko? Gaurtik, gaurko egunak enduta beste inoiz kalabazaik eman duzu. Nik uste dut, ez dutela asko eman. Esan dut zute, Euskal Herri izan be ez da asko ligatzen, ez? Hori esaten da, orduan, ez jat jende asko hurbiltzen, baina gogoratzen ez, gehiago, gaztian nintzenean eta nerabian nintzenean, juten nintzenean nire gurasuen etxera Andaluziera eta hori izaten ziren asko, zuzen hauak. Eta hortan izan bizinen apura zorrotza da esan. Mutil, basta. Hori niretzut da, egia esan ez dute ekuri, baina esan dako hemen, lagumatek, hau itxura dauka horra peraldera, dauka Marbella nero etxia, eta arek esaten, hemen gu Euskal Herrian, kuadrian eta tabernan da korro itxia. Hor ez da sartzen inor. Kuadriakoa ez da inor ez da sartzen. Artu eta aukonduakin, eta hor kuadriakoak eta inor gehiago. Andaluzian, batzuk alde batian, da bestia bestetik, eta erdetik pasatzen dien guztia egurra.
Holanda, hori ez da mitoa, hori egia da. Hori egisa da. Nik Euskal Herriko ezautz, egia da, kuadriak juteza, eta da nadie, kuadriak, txik. Eta noizi hemen, bueno, ez da git, lortzen bauzolako baten sartzia, bueno. Eta urbiltzen bajatzun horbait, bueno. Ni esan txarra izan. Zu kalabazak eman dozu? Ligatzeko, emon nik kalabazak? Gutxitan. Zein dozu gehiago, emon edo jaso? Ni jaso. Jaso gehiago, bueno, baina jaso bezo, enaiz june, ez dut izan adorerik, ero lotza sentitu izan dut beti horre juteko, eta nik uste dut ligatu danekin ja oso argi zegoen, ikusten zen, ez da izo aurrenako joku hori tendana begirada, eta behitzen diala. Zein da zure, erakutsi gure txoria darrei, zein da zure ligatzeko jokua? Bota ligatzeko begirada, gure audientziak behar du. Hau izango zen... Trago, Ke ba, ni txarran bitu, ni ligatu danean, Patri, da, etorri zaizkialako kartel batekin buruan jartzen zuela, zurekin ligatu nahi dut, tontua, pon, eta ni, bestela, ez zai gustatzen, ni oso lotza, eta kalabazak emoten batzu, zer lotza? Ni hortan arroegia nahi, zer ez da izar da, baina... Ez da lotzi gauki behar, kalabazak emoten batzu, ez da? No. Gero, eta bai eman dizkiatena, behin ateatzen norbaitekin, hori bai, utzi pare bate utzi naute. Bueno, hori beste gauza bada, hori ja ezagutzen zaitu uste. Baina esaldi hori gorrotu dut, onegia zara niretzak. Hori izan dutzue? Hori esan, baten birritzen, bera zibilita, niretzako onegia zara. Ez aidazu, hartaburuan nazela, ez da zurrunka ikeotela, jatian zarata atatzen doela, ez idazu esan, onegia zara niretzako. Bueno, egisa, esango da. Patri, Mercedes. Errezetiak ingoiaz. Hemen sartu ditxot, romaneskua, azaloria eta kalabaza. Eta orduan ontxe goia zau, urez betetzera, hemen txaukat pitxarra urberuakin, eta hau joango da, 20 minututxu edo, egosten. Etorten garenean, izango daia, zerbitzatzeko. Gero, irekiten dauenean, azkeneko 5 minututan, pasta sartuko zau. Txan. Gure sopatxuak, nahiz eta barazkisa bakarrik auki, horrek bai baduka bere zaporia hor. Eta gero, zapore gehiago nahi badutzazu eman, bai, aldotzazu olako saldatxorrek, karratutxuak, barazki saldatxuak, eta zapore gehiago nahi badozu. Ero salda batekin guzti. Salda batekin guzti, bai. Barazki salda on batekin. Baina, jendeak ez dakera guiko dauen barazki saldia. Edo iasko saldia, edo zein. Asko gizaten dute, jendeak itzaiten duzu eta salda saldia, jendea salda saldia gana. Nik behitu, barazki olako minestrone, olako sopa sekula, gaztarekin ez da inoiz daztatu dudan, da behitu. Probuzu. Sardeskarekin, ero hauserekin. Sardeskarekin, bai. Behitu, ikuste duzu, gure pasta egositxa dauela. Gotakot, apurtxo badanetatik. Holaxe. Eta horatu, inoiz ez da txarra, sopa hon bat, eta kalabazak eman dizkizutela, penak entzeko. Kalabaza sopa. Kalabaza sopa. Abentxolan. Eta igual, botakotzau... ez daukau olio pikantea, libra usara. Egon badau. Badakizu zelan da magia, ez? Zelan da? Beitxu! Ez iazu eskatu kotxe bat. Zelako efektuak, mentxorien... Kotxe bat ez iazu eskatu. Zesaiatu nahiz egiten kotxean eta eman itxon txaloak bukatu nuen eskua gorri da, baina kotxerik esan hartu. Bueno, momentuz, saldakin eta olio pikantiakin ondo daukau. Erakutziko etziet gure txorin eta rai, gure kalabaza, azalore eta romanesku zopa. Hemen be, pixkatanetik hartzea. Hori da. Azkenak pastaputxo bat, salda. Ona. Oso ona. Oso goxua, da gaztak ematu dut ikutua hori. Eta pikantea, eta... Erki hasi du astea, launok. Eta hola xebe jarraitzuko, beraz, bixar, etorri txorienera, hemen izango garelako. Agur!